Egunon, eguerdion, atxaldeon eta gabon gure ikusentzule guztiei zer moduz zaudete. Egu berrion. Gu eguzkitan jarraitzen dugu, ez dakita bateratzen denerako, ze egoeratan egongo garen. Estanda egin ahal izango du hirugarren gudu mundialak. Espero ala... Nork daki. Espero ala ez izatea. Baina, seguro esat. Irrati seinalea badakatzukate ondiokan, entzuten egongo zarete, oso pozik gaude, eguzkia ari du, ez dakigu zer bazkalduko dugun, gure bizitza oso zaila da. Ze berri lagun? Gaur ez dugu aipatu. Tore gara, zerre, gubiok. Norekin? Gubiok gure artean. Porque badugu, debate bat. Danelek dio. A ver. Elkarrekin jolastu dugula Mysterium mai jokora, eta nik argi daukat, ni jolas sortara ez dintzela inoiz jolastu. Munduko debaterik krisis de los 30-ena. Lit. Osea, azalatu behar gara ja gauza honeikin. Nola izan daiteke, zuk hain ergi ikustea, elkarrekin jolastu dugula, bai. Jolas hortara, eta nik hain ergi ikustea, nik ez duela inoiz jolastu jolas hortara. Nor da bikotetik memoria ona daukona? Ni? Ez? Danel. Galdetzen didazu, amabos aldiz gauza berdina? Depende zer, datak norko goratzen ditu. Nik. Apuntauta ditut. Religiosamente. Zer gezurra. Ez da gezurra. Begiratu kalendaixua. Noiz da nire maren urte betetza. Apirilak 18. Ez. Ez da! Gepera! Noiz da! Otsaian? No, orduan da otsaian bederatzi. Ez? Ez da. Jolastu genuen jolasortara. Ego ginen nire etxean jolasten asaldu nizun. Baina jolasa izan zen frakaso bat. Eta uste dut horregatik ez dezula goratzen. Jarriko nuke eskua sutan. Eta erreko zinateke okel pusketa bat duzala. Ez zaner, ez. Atera dezuzuk gaia irratia, ni jarraituko dut nire tesia defendatzen. Eta nola jakin... Barkatu, ongo gare gaur bromiatu ekin aserre. Eta orain zer, nola jakin dezakegu zein den egia. Zuk sinesten nauzunean. Nik badakit zein den egia. Marikon, ez da egia. Nik, te pongas como te pongas, cariño mío. Yo no te he visto en mi vida. Misterio no te he visto en mi vida. Ze berri daukagu gorkoan. Ez da berria, porque hau ateratzen denerako ja pasa dira 27 urte, baina igual duz gaur komentatuko dugu. Atemporal. Duela bi atal, edo hiru, ez dakit ja, aipatu genuen nola egon zen debate de candente actualidad. Ea influencerrak Goya sarietan egon martziren edo ez. Beti egiten dugu irri debateen inguruan, eta beti esaten dugu, behira berri debatitza, luzi debatitzeari, baina gu debatean sartzen gara hau egitearekin. Ez dezu usten? Bai. Bale, jarraitu debatearekin. Baina ni... Sartu eskutxoak debatean. Horai da, influencerrak ja ez da Goya sarietan, ja ez da influencerrak zinemari buruz egiten. Hore da influencerrak Rosaliaren kontzertuan. Eta ze iritzi daukagu? Bale, zer gertatu da. Atera da, influencer batek igo du bideo bat non dauden amaika influencer, kontzertua ikusten, eta daude denak como flasharekin bere burua grabatzen, eta abesten abesti bat. Hori da beren delitua! Arrest me! Grabatu dut nire burua kontzertu baten bitartean! Oh my fucking god! I said arrest me! Arrest me! A ver, historia da. Huda Beauty, makillaje markak, gonbidatu zituen influencer batzuk, Rosaliaren kontzertura, joatera. Influencer hauek doatzen dira kontzertura, gozatzen dute, igotzen dute bideo bat egin burua, bereiek abesten abestia. Haien bizitzako lehen da biziko bideoa, igotzen dute abesti bat kantatzen, zeren eta influencer bezala, haien lana da, kontzertura joatea, Margarita Pulsera bat egitera. Claro, aipatzen dute, abildua Huda Beauty, no seke. Vale, eskemen jendari dena irutu zaio gaizki. Alde batetik, kontzertura joatea, marka baten publizitatea egiteko. Despierta, madura, levanta. Pero ikusten ditugu telesaietan markak. Ikusten ditugu leku guztietan markak ze publizitatea hor dago. En plan... Markek zure informazioa xurgatzen dute telefonotik eta entzuten zaituzten mikrofonotik, baina zure erazua da Maria Pombo egotea egiten jovia turobioen Grindr. Claro, eta gero da como... Hau da como super placenta eta super boomer. Baina da como, zuri dizaten baizut Huda Beauty joateko Rosaliaren kontzertura, eske joango zara, eta ni ere. Igual, gombidatzen baina, las juventudes de Vox, pues ez noa.
Baina gombidatzen manau, pues, jo que sé, Eroski Club, pues igual, ni banoa. Badakitu zer den, are eta boomerrago. Jendea esaten, eske kontzertu edara doaz, eta ez duten musika entzuten. Bueno, eskeria bigarrena, gaizki iruditzen zaie... Despierta! Gaizki iruditzen zaie beren burua grabatzea. A ber, gaur egun, nork ez du kontzertu bat grabatzen? Get alive! Baina no por woke, sino baizik eta oso gaizki grabatzen dudalako. Nik por woke. Nik egiten duela da lagunei eskatu beren bideoak. Eta bideo horrek ez dituzu inoiz ikusi behar. Ni hor boomeren aldean nago. Baina influencer batek... Tu, baina... Bizi garen gizartean. Bai. Osa, Oain zer. Eske hori da, oain zer. Deskubritu dituzu influencerrak, basadia 60 urte, oain zer. Egingo dezu aldaketa sozialerako bidera garamatzan aldaketa benetako bat. Ez, ilegala delako. Orduan, orain zer. Kexatzen egongo zara Twitterren berriro porque la gente mira el móvil. Baina hori da, ya ez influencerak, nork ez du como noiz begrabatu bere burua besten, edo juergan deno derbete bideotxo bat, en plan, eta egotzen duzun story, dena perfecto, orain zein da arazoa. Eta mintzen bazaitu ikustea zure begien aurrean kapitalismoak sortu duen plastikozko monstru hau eta konturatzea gure mundu osoa dela gezurra, jodeten. Zeren eta oso berandu zoaz. Baina esik indea da como... dirudi Black Mirror. Hori da. Baina ikusi duzu egazan gertatzen ari dena? Hori bai da Black Mirror. Hori bai da Black Mirror, no influencer batzuk beren burua grabatzen, osa, que me estás contando? Black Mirror, bideo bat egiten ari dira. Eta hau da, jendeak esaten duenean bezala, Los Simpson telesaiak etorkizuna ikusten duela. Sabit esaten, familia kontserbatzailearen parodia bat den telesail batek azertatu egin duela? Ke putada. Osea, debate guzti hauek garamatzate toki berdinera dela mundua izorra auta dau, eta dena askoz ere hobea zen ni gaztean nintzenean. No, baina eta jendea superpozik bere etxean. Baina gainera eske badago beste kapa bat. Bai, zein da. Dela, orai diote, bueno, orai ez, baina debate honetan ere diote, influencerrak joan direnez, fan asko gelditu direla sarrerarik gabe. Bai, porque Juda Beautyk egiten du beneficentzia bere denbora librean. Bai. Baina zer diozu? Nork ez du gogoratzen duela 6 urte, zeudenean markak kalean boletuak oparitzen jendeari. Hau ez da inoiz gertau. A ber, eta ikusi duzu Ticketmasterrek onartu duela, filtratu direla email batzuk non onartzen duten, jendeari lapurtzen diotela. Badakigu zertan ari garen jolasean, osea, badakigu zerren Ticketmaster, badakigu zerren, orduan, puta mierda bat da, baina ez da, ez Juda Beautyren errua, eski gainera ez ditut influenzarak como defendatu nahi, baina da como, tio, debatitu behar diren gauzak, ez influenzarak Rosaliaren konzertuan, eski ditzen como super... Judas Beauty. Gay, gero, azkeneko kapa, bai. Beti emakumeak. Beti kritikatzen da, emakumeak egiten duten eolako gauzak. Bai. Joaten direnak gizonak, Red Bull, gombidatzen dituenak gizonak, ez dakiz ze partidu ikustera, txiton, dena perfecto. Ez dutelako egiten dantza. Ez? Badaude gizonak dantza egiten TikToken? Bai. Baina heterosexualak. Egongo dira. Fíjate. Baina queda como rollo, jendea en plan, es que seguro da ezagutzen duten abesti bakarra. Ez zare Rosaliaren benetako fana. Rosalia da nire artista independiente nicho ez ezaguna. Nik atera nuen zulotik gaztea eta txikia zenean, eta nire benetako fana eta ez nago kontzertuan, eta dago Maria Pombo. Venga, mesede, Rosalia ez da zure laguna. Rosaliak min egingo lizuke diruagatik. Eta famatu gehienek min egingo lizuken diruagatik. Mina edo... No, esan dut min ze irratian gaude. Orduan, si te pika, te raskas, eta benetan aldatu nahi badezu mundua, hasi pentsatzen nola, eta konturatzen zarenean bide gehienak ilegalak direnean, egingo dugu negar gubiok batera, lasai, Rosaliaren kontzertuan. Hau da, aldaketa sozialera bidatzen gaituen, puntu berdina. Beti goaz, toki berdina, pues hemos woke. Woke moment. Woke propaganda apurtzeko ekarri dugu pertsonak kontserbatzailea. No, broma! Baina sartuko dago miotza. Itxoin, azkeneko berria. Laster aterako da The Devil Wears Prada 2. Los debiles llevan Prada. De Abruak Prada janzten du. Prada darama. Prada darama, bi. Akerbeltzek Prada darama. Eta dirudienez Lady Gagak egindu musika, aipatzen da EP bat izango dela, igual bat ertzen dago atera da ja, baina EP hori pasatu egin da, argi dago Doetxirekin egin duela abesti bat. Doitxi esaten da, bai. Doitxirekin egin duela abesti bat eta da... Entzu dituzu 15 segundu. Bueno, eta badakit ja dela urteko abestia. Baina 0 segundu entzunda ere jakingo zenuke. Bai, badakit. Doitxi eta Lady Gaga. Bai. Eta batzen da Chapel Roan egongo dela, Caroline Polachek, osea,
Badator. Caroline Polachek. Baina badakizu nor dator ere? Nor dator? Gure gaurko gonbidatua superizarra, drag superizarra, dantzaria, dena perfecto. Bera dator zuzena, barrura. Ja, Etorri, gabiz aurkezpena egiten ez bai. Oian Indart. Kaixo. Ene maite. Eskerrik asko dutze bat. Egunon, eguerdi horon, atxaldeon, zer moduz bihotza? Untxa, ziek ere bai. Oso ongi. Zora garraia. Ke? Ez dakit. Uste nuzte bete esan nuela? Uste nuzte bete esan nuela? Oso ongi nago hemen egotearekin. Bueno, mi esker etortzeagatik. Maite dut nire lana. Hasiko gara elkarrizketa gure betiko lehenengo galderarekin. Zemundu guztiari egiten dugu beti lehenengo galdera bat. Familia razara Kiki Bouba fenomenoarekin? Ebe aski guti, beharrik entzunuela saioa unatetorri aintzin. Nire interpretazioak egin ditut, behar bada kontestu tipi bat eskertuko nuke, baina... Ba, hau da, psikologian planteatu zen gauza bat, non bi forma hauek izendatzerakoan, nik ematen izkizut bi forma hauek, eta bi hitzak, Kiki eta Bouba, eta ez dute zer esaten, bakarrik izendatu bat. Eta tendentzia gehiengoa, diferentzia askorekin zen Kiki puntaduna, eta Bouba hau. Nik pentsatzen dut fonetikarekin zer ikusia daukola, baina... Guk erabiltzen dugu pixka bat icebreaker bezala. Orduan, aukeratu beharko bat zenu forma bat, zure representazioa adierazteko, zein izango izateke? Nik egia hautatuko nuen gehiago borobila den forma, baina hori deituko nion Kiki. Bai. Beira! Bai. Eta zer gaitik? Nire ustez, kikitasuna lotzen bainuen gehiago frantsesez egiten da zerbait Kiki delarik, da pixkat kukia, polita, eta justuki Bouba ikusten nuen zerbait gehiago Bouba, hemen posatzen den zerbait eta... Dauko zer ikusirit Let's Have a Kikirekin, abestiarekin. Ez dakit. Ze, ingelesen erabiltzen dira hitz frantzez asko, elegante izateko. Bai, hortako, beraz, Kiki kukiagoa ikusten nuen Boubagoa baino. Osa, que frantzez Kiki da... Kuki. Maite Figueroa la Kiki. Kiki. Gazteraz Kiki ere da... Un Kiki. Edo un Kiki. Ke? Bai, egia da. Frantzesez ere Kiki bat. Kiki, koletita txikitxo bat, hori. Gehimat aurrekin, edo, Kiki txikitxo. Ni beste toki baten nengoen. Ba, hau argituta, eta jakusita ze ezberdintasun fonetikoak dauden. Zeinen interesgarria den gure anistasun linguistikoa ez da horrela. Zera, ez dugu horren inguruan itzen da horrela zain. Oian, zu, nongo azara? Ni baigorrikoa. Basenafartara, eta beraz Basenafartara eta Nafarra amaren aldetik, ama Iruñekoa delako. Perfekta, zautzen da. Nafarra gainetik eta beretik. Egia da, Nafarroaren alderdi guztiak bateratzen dituzu zure barnean. Eta ez dakit nola definitu zure burua, zuzera, dantzaria, travestia. Artista. Zer gehiago zara, konta eguztu. Musikaria, ere bai ikasketaz, gehiago nahiz eta orain pixka bat gehiago praktikan ezartzen dutan alderdi hori, baina ene ustez ongi laburtu duzu kontzeptuetan, nire izena. Jendeak esaten dizunean zertara dedikatzen zaren, zer esaten duzu? Zita baten, Tinder bidez. Dantza. Orain Tinderen gaitu dut dantza eta kabareta. Interesanteagoa da. Dezagun, tokia egin diezaiogun alderdi hori ere bai. Baina egia da, profesionalki dantzara dedikatu niz unibertsitatetik atera nintzenetik. Zer ikasetzen unibertsitatean? Euskal Filo. Hainitz bezala Euskal Filo izan zen aitzakia bat Baionan egoiteko eta demora librea izaiteko, ere bai. Eta horren ondoan Baionako kontserbatorioan... Bai. Hori izan zen garaian unegin nituen 10 gauza, baina 10ak erdizka, zakitzak ekarri duen, positiborik bai. Baina hori, ari nintzen beraz Euskal Filon, gero Baionako kontserbatorioan musika tradizionalean, solfeoan, eta... Hori errian baigorrin hasi nituen musika trikititxa eta solfeo ikasketak segitzeko. Eta momentu horretan ere hasi nintzen dantzan, Baiona inguruko euskal dantza, proiektu, amateur, desberdinetan. Eta hola arribatu nintzen pixka bat dantzaren. Hori unibertsitate garaian. Bai. Osa ez da ingazte. Osa txikitan ez dut dantzarik egiten. Nahi dut. Universidadean. Baina nahi dut dantzari como profesional eta como super handiak direnan. Askotan da como txikitatik egiten duten zerbait edo. Bai, irurtekin, hori jazten direla. Zapatak jantzi eta... Bai, eta zu ez? Agenia nintzen dantzan, erriko dantza taldean, bai 5 urteekin, baina euskal dantza egiten, eta hori dinamika polita, baina
haunditasun ambiziorik gabeko talde batean, ez? Eta hortako, iritsi nintzelarik Baionara hori izan zen parada pixka teknika landu, euskal dantza desberdinak deskubritu eta sakondu, eta eszenako ikusgahien lehen esperientzia lodiak ziren, gara jortan. Ze genero dantzatzen duzuzuk? Ze genero? Osea, ze dantza mota? Genero? Euskal dantzak edo baita ere egiten duzu como kontemporaneo edo... Bai, berez, formazioz Euskal dantza, gero sartu nintzen hori paraldean Senpereko Elirale dantza konpainian, eta hor nintzen formatu azkenean ez, lanean, hori dantza garaikide, pixka bat neoklasiko ere izaiten altzen, naiz eta baletaz aski gutxi dakidan. Eta gero, geroztik improvisatzen dutana eszena gainean, izan Beyoncéren koreografia baten, Single Ladiesen parte bat, eta duela gutxi hau sartu niz walking pixka bat egiten. Ara, zinez Instagrameko eta YouTubeko tutorialekin, hortako walkinga deituko diogu, baina... Baina bai. Ara, eta gero gabaldietan perreatu baina neniz pagatu jentzat. Itxin walking diogunean zer ideritzu? Zeren eta ez dut ezagutzen terminoa, eta egin dut komoke baietz, baina ez dut ezagutzen. Bai, nik ere aski gutxi, baina laburbiltzeko erranen nuke gauza gutxi ezagutuz voginga ez ikusten dugu, eskuekin egiten den koreografia hori. Bale. Zinez biziki limitantea da, baina walkinga etortzen da iduriz beste bide batzuetatik. Eta berdin dira koreografia batzuk biziki oinarrituak besoetan. Eta hori, gehiago walking egiten dut, ene tutorialek gehiago hojat ere man bainaute. Orduan dantzari profesionala. Dantzaz bizi zara? Bai. Ole! Egia egan frantziak baditu gauza txarrainitz, baina gauza honetan bada, ona dituko diogu bai biztan da, intermitentzia deitzen den estatusa. Hortako iringarria da beti egoaldera ditean eskatzen digutelarik zer ziste bai intermitenteak. Beraz, hola deitzen da artista estatus hori, eta jaeran unibertsitatetik atera, eta segidan askifite intermitente bilakatu nintzen, hori, kompainia horrek eskainitako lan erregular eta estableari esker, eta geroztik ala segitzen du, beraz hor, jazta 11 urte. Ostras! Zite pasatzen da, ja amarkadaka kontatzen da. 11 urte, oh my god! Krisia! Ai, ama! Izan alduzu 30ko krisia. Gure galdera gogokona. Bai, hogeita meka ditu. Bete-betean izan eustaz. Eta zein izan da zure krisia, zein izan da zure aldaketa, zer egin duzu? Hasi zara surfe egiten apuntoz gimnasioa tintatu dezu hilea. Hartu dituzu droga gogorrak bizitzan lehenengo aldiz. Ilea tindatzearen apixkat aintzin egin dut, antizipazioz. Ez bai gehiago, ez dakit krisia izaiten alde, baina nire burua sortzaile bezala azkenean asumitzea. Oin arte zein zen zure plana, orain arte? Sortzaileak lagundu edo akompainatu, pixkat ondoan izan eta kolaboratu. Eta autonomizatu egin zara? Zentzu batean bai. Ke guai. Bai. Vale, eske prozesuan da, Hori da, orai irsko gara, zera. Bai, orain beste krisi bat jogatuko dugu. Dantza profesionala, que por cierto, dantza pelikulan ere ateratzen zara. Bai. Dantza pelikulan. Bai. Ikusi nuen duela pare bat, pixka gehiago, baina. Bai? Bai, eta baten izan como, anda! Ketea! Kristona izan zen, zera argia dantzataldearen eta bazkenean Iruñeko eta Biarritzeko talde bat eta kontaktuan ziren argia dantzataldearekin. Eta hori izan zen momentua, bai gojitik ateratzen iz, basen afartak eta hemen Gipuzkoak dantzak dantzatzen, hori Gipuzkoako dantzari monstruekin. Ja. Baina fuerte izango zen, ez? Osa, esperientzia... Bai, argi-garria. Zegoai. Orduan, dantza profesionala. Gero bapatean ez, baina sortzen duzue altxalili. Sortzen da zure kabaret, edo, hau ez? Nora sortu zen altxalili? Edo nondik, edo zergatik, edo... Baditu... Bakotsak badu bere jatorria ez, altxaliliren proiektuarena. Niretzat hasteko izan zen... lehenik, saretze baten emaitza, eta saretze horren jatorria, pixka bat nik lotzen dut Dom Campistron, ilustratzaile magnifikoaren Bekatorosak liburuari. Horrek biltzen baitzituen, hori gojiko bailarako, homoseksual eta bisexualen lekukotasunak.
garaian ez baitzen oino transexualik edo transidentitaterik. Eta horrek ekarri zuen alde batetik bori gaia hainitz demokratizatu zela edo hainitz aipatu zela bapatean egian eta bestalde gu ere liburuaren bahne ginenak azkenen izan da parada ere gehiago hurbiltzeko, gure historioak ezagutzeko eta azkenan asumitzeko ere baginuela behar bat elkartzeko, gure bizipenak trukatzeko, ulertzen zaituen norbaitekin ez. Eta hori lehen aldia zen, eta azkenan parada batekin, bestearekin gurutzatu eta ezagutu genuen, edo behar ezagutu azkenean garaian kolegiotik edo ezautzen genuen jendea, eta hor pieza bat eta beste bat pertsonak azkenean gehituz, hor sortu ginoen lehen talde tipi bat, partekatzen genituenak gauzak aman komunean ziren euskara, bahnek aldean edo egitipietan handitu izana, eta hori LGBT mundukoak izaitea, eta hori berez elgar ezagutu nahi ginuela. Eta ez da gutxi, ezagutzeko bide moduan, bastante egiten da, ja? Bai. Deia, lehen irautza tipi bat zen hori elgar ezagutzea, eta lehen ezagutza horretan jadanik, hor aipatu ginuen justuki atakatzeko prefosta elkarteak antolatu nahi zuela uste dut egun bat LGBT-tasunen inguruan eta azkenean domen liburu aurkezpena edo pentsatua zela eta azkenean hori izan zen egun ikaragarri hau muntatzen ari da Siberuan kriston iraultza dena ere bai eta hori izan zen lehen galdera eaz zer irudikatzen alginuen guk edo eaz zerbait egin nahi ginuen eta jaran mai inguru simple batez fiteo hartu ginen bazela olako performantziaren gogo bat ni dantzaria izateaz gain antzerkilari bat, bi antzerkilari eta dorm ilustratzaile eta febazen olako deia artearekiko lotura bat eta gogo bat genera hori arte disiplinetan langile izan gabe ere eta hortik atera zen lehen altxalirik abaretaren ideia eta bi haste buruterniz muntatu eta eman ginuen 2023ko urtahilean. Ostras, ez gain beste, baina gauza asko egin dituzue 2 urte hauetan. Bai, azkenean balde batetik difusioa ez ginuen difusioa taktika bezala aurre ikusten ez, azkenean izan da bapatean egezibitzea edo oartzea bapatean ze galdera bazen eta hori albezain ongi erantzutea eta guk ere gure oreka bilatzea non gelditzen zen ere justuki kabaretaren proiektua baina ere guk gure artean bizina genituen momentu horiek eta kasik nuntzen oreka hori ez zenbat zarete taldean? Gaur egun 9 Ostra, bazarete. Seinaka hasi. Hainbat gauza die komunean jartzeko. 10 pertsonen artean asko jarri behar da komunean. Eta aniztasunaren barrenez esan dezuk, zaretela jendea partekatzen duela iragan bat, identitate bat, eta badago somatzen dira desberdintasunak, ez dakit edade desberdintasunak edo etorrara desberdintasunak. Azkenean... Ez dut esan nahi en plan konfliktua. Esan nahi dut, bide honen barne, en plan, iparralden LGBT esperientzia bat somatu duen jendea izan da, anitzak zareten ere bai. En plan, da jendea kontekstu ezberdinekoa eta, edo edade desberdinekoa. Bistan da. Adinez ez gira hain urrun, hori ginen pentsatzen justuki urteak aintzinatua ala, jende gaztearen energia ere, ongi etorrialitzatekela, eta azkenan, ongi etorriak dira energia guziak, baliatzen dut egiteko deialdi bat, kasik. Norbait erreklutatu nahi badezu hau da momentua, begiratu kamera, bai. Ez duda. Eta ze janen nuen, janen nuke diferentzia handiena, behar bada astapenean, eta oraindik segitzen duena dela, justuki eszenarekiko eta dragarekiko harreman desberdintasuna. Eszenarekiko batzutan, diferentzia handi bat baita, ze balio emaiten diozuntzuk egiten duzunari eszena gainean, ez delarik zure lanbidea, pagatua izaitearen galdera, eta hor sortzen dira debate bizik interesgarriak azkenan hor egiten baitu talka... Pagatua izatearen galdera? Bai, adibidez kolektibo bezala, zonbat nolako dirusaria eskatzen dugun, zoin den helburua bederen bakotsak dirurik ez galtzea ez, bidaietan, makiaje eta gastu batzuk estari nahi genituzke,
eta deia horren asumitzea, beste batzuk ja hori, gure lanetik hori oituagoak izanki, eta biskat baloratzen ez, egiten den lana, eta azkenan edo zein sorkuntza errepika eta denak baduela balio bat, hori izan ditugolako elgarrizketa aski interesgarriak. Ez gira gaur egun nehor bizie, altxaliliz, eta ez dugu helburuetako, egia erran. Eta gero bigarren debatea gehiago dragarekiko, hori hartu gira ere, astapen batean, piskat inkontzienteki gehiago travestitzen, makiatzen, hasi berriak izanki, bagenituela erreferentzia aski argiak izan Drag Race, nire kasuan aski deskubritu berri gainera. Eta nola kokatzen ginen justuki bakotxa bere identitatetik, ea eszenara igaiteagatik bakarrik bar genuenez bai ala bai erreproduzitu ikusten genuen hori asko gertatzen da, bai. Hori da, feminizazio eta kasik pertsonalitate bat inposatzen baginu bezala gure burueri. Bai, eta sentsazio gaudeke publikoa honen bila etorriko da. Bai, kasik bai, edo denek bere referentzia hori dugu, eta azkenan guk ere eszena gainetik hori erreproduzitzearen arriskoa ikusten ginuen. Dago, bai. Zaila da urkitzea autonomia, baremoan izan behar zara alik eta desberdinena jendeak ez izateko, hau da draglaizeko berdina, baina alik eta antzerakoena jendeak izateko, hau da ezagutzen dudan gauza, hau, bai, bareno oso zai bat dago. Eskema eroso bat eta klaro, gauza guzti hauek 10 izan da, imaginatzen dut polarizatzen direla mordo bat. Pasaden astean, hitz eginen genuen Eiderrekin talde lanak dakarren buruko minaren inguru. Orduan, zuesango zinekete talde... Ezi gainera nire ez da bakarik talde lana, talde lana guztietan beti badago iritziz berdeina, konfliktoak dena delakoa. Baina artista garenean gainera, bai, amplifikatu egiten da. Artistak badugula como un ego. Buruan. Ego. No, que, claro, ego. Ez, baina ez bakarrik ego da artea, eta artea ikusteko modu bat, artea ulertzeko modu bat, artea reproduzitzeko modu bat, artea sortzeko green bat, edo gusto bat, edo denarakoa. Eta gero, hor dira, ez bat, 10, edo 8, edo 7, edo dira direla. Bai, zeren eta teorikoki kolektibo baten parte izan da, asumitu behar duzu kolektiboak dakarren onura guztiaren prezioa dela inkonvenientzia. Eta igual ez dugu egiten beti nik nahi dudana, ke pena. Baino hori batzutan teorian gelditzen da, horregatik galdetu nahi dizut, uste duzu zu, edo, gehiago, beste partaideak, talde jokalari honak zaretela? Uste dut baietz. Bai ez da. Bai. Esan nahi dut 3 urte dara matzazue, hori ez da gutxi. Bai, ez da gutxi, bat ere. Azkenean, talde lan aipatuz, oino gehiago dantzaren munduan jadanik hor bilaka dantza kolektiboan egiten du dantza, gehien bat, bai honan. Eta hor ere, orain arte lan egin dugu beste koreografo batzuentzat eta dena, baina justuki gaur egun oino gehiago ari gira gauzatzen, elkar lana, nahi dut guk guretzat eta gutaz lan egitea, beraz hor lau gira. Jadanik nahiko burua uste dira, eta genera mundu profesionala da, horrekin baiten dion bombo guziarekin. Beraz, hortako deia nahiko kargatua iristeniz batzutan, ez, lan dinamika horietaz altxaliliren entzaiotat eta dena. Eta ez az horoko hori eranen nuke justuki, badugula horako, hainitzik hasi dugula, hasteko, zeren batzutan idealizatzen dugu ere lan kolektiboa eta kolektibotasuna, baina batzutan lan dugabe edo autokritika bat egin gabe orain arte egindako gauzei buruz. Eta batzutan ez, oartzen gira, genera kolektibo queer bezala, bakotxa bere zailtasunetatik etortzen dena eta dena, badugula olako zaintzarekiko, olako importantzia handi bat, eta hori tokia emaitea eta dena. Orain ustot, ari garela iristen pixka bat bigarren etapa batera, nola bai zaintza importanta den, baina nola dosifikatzen den eta zer den zaintza azkenean ez. Galdegiten bazaizu nola zaude eta azkenean goiti botatzen baduzu aldi oro, zure gaizki izatea edo dituzun problemak eta zonbat toki hartzen duen horrek ere. Pixka bat hori bizi eta gero nire ustez orain arribatzen gira bigarren etapa horretara, nun nahi dugun ikusi ere edo gogoetatu zure tokitik ere eta zaintzaren izenean egiten diren gauzak ze dosifikazioarekin egiten ditugun. Wow. Ulertzen bada. Bai, ulertzen da. Eta pentsamendu asko dago eta egon beharko luke. Claro, eta azkenean horizontasun bat lortzeko lanketa handia egin behar da. Osaski horizontaltasuna ez da lortzen
hasi, porque si venga denak gara igualak eta jazta, da como laketa bat behar da, eta asko hitz egin behar da erlazio bat azkenean. Osa, gizaki batzuek duzun erlazio bat. Ordan, erlazio guztiak bezala, zaindu behar den, zaindu ez zainketa bakarrik, baizik eta erlazio bat zaindu behar da, hitz egin behar da, komunikazioan diagon behar da, espazioa eman behar zaio pertsona guztiak, eta como, sori lanketa. Eta hau, paraleloa egiten pelikuloen asuntuarekin, zeren eta aipatu genuen bai pasaden astean, erlazioa, proiektu artistikoekin ditugun erlazioak batzutan erlazio sentimentalak bezala desarrollatzen dira, eta orduan, 2 bagara, hitz egingo dugu bion artean, 10 bagara, hitz egingo dugu 10 artean, eta erlazio horrela multitudinarioak dituen jendeari batzutan atxakatzen zaio gauzak gehiegi politizatzen edo burokratizatzen direla, eske horrela egin behar da. Ezin dugu, adibidez, zentratuko naiz proiektu artistikoan, ezin dezu eraman como bai bengatik, badakizu, ezin zare joan, eta no, bueno, ongi egongoaren, no, eseri behar gara, eta hitz egin, molestu zait, hau, eraman dezakegu horrela, eramaten badugu horrela, sentiatut, hau, eta daukat, ezin dut egin. Baina bai, oso zaila da, eta oso lan konstante bat da, eta badago momentu bat, non pentsa dezakezun, lan guzti honek horizontaltasunerako eta zaintzarako kentzen dizula denbora artea egiteko. Hori gertatu izan da? Bai, ajunt. Justuki azken garaietan gainera amak izanki, jadanik ezagin nola lortzen dugun, amajen agenda koordinatzen. Ja! Helburua izanki bederen hilabetean behin, elkartzea. Hauten emozionatu gira eta itzordu plus gehiago ezak ditugu. Bai, baina hilabetean behin 10 artean oain indarra egin behar da. Bai. Eta azkenan, horren abaritzen hasi da pixka bat olako neke bat, zeba batean show eguna. Azken aldean izan zen urruñan baginuela showa gauean, bazkaltzen ari ginen, eta bazkaltzen ari ginela, behar genuen hitz egin 10 gaietaz. Kesi ez dakitze bideoklip grabatuko dugu, hau izan da egin den bilana. Ez dakitze arazotxo izan ginuen duela 2 aste, hori izan da bilana. Nola senditzen zira, nik hori pentsatzen dut, eta azkenean, oartzea, kriston energia dela ere bai. Eta bapatean altxalili bezala, feia dira galdera pertsonalak ez dugut aldean aipatu, baina justuki zeinetara komplikatzen duzu, edo nola usten duz, ez egin nola kalkulatzen alden justuki komplikazio horren tokia edo ez. Behar bada, egia da, eszenan izaiteak, jendea zure gana etortzeak, eta azkenan aktivitate profesionala duen itxura horrek igual emaiten dio pizu bat, eta importantzia bat dinamikari. Behar bada, behar inukela altxalili laburtu, eta igual gehiago espektatibak edo reduzitu, eta justu bilakatzea espresio gune aske bat, berez ala dela, azkenan ez dakit zerk egiten duen bai joiten zirela intzinatzen, esperimentatzeko gogak ere handiarazten zaituela, baina azkenan dosifikazio hori bai aski zaila da, eta hor nabaritzen dugu azken galdera. Nik galdera bat daukat pixat gai aldatuz, Nahi, nik akatik esan nahi nuen pixkat sekuei bezala, ere, horrelako talde gauzetan bai egon behar dela espazio bat, non pertsona batek edo bik edo hiruk badakate motivazio partikular bat eta taldean ezin bada egin daitekela modu independiente batean ere bai. Bai, momentu batean. Orduan, zure galdera? Zen pixkat, hori esagipatu zu askatasuna eta nola altxali den modu askean espresatzeko espazio bat, itzulita pixkat dantzara, euskal dantzetara, sentitzen duzu euskal dantzak oraindik ere, sentitzen duzu, ez dakit nola formulatu galdera, patriarkalizaturik daudela? Tradiziotik datorren zerbait da, ez? Eta tradiziotik datorren einean, askotan, pues igual ez da, askatasun handiena daukan espazio. Nik ere euskal dantzak egiten dut, ez zure mailara, ez da gutxegorik ere, baina, euskal dantzaren munduan ere, eta ikusten dut, ez, oraindik ere, tradizioa, patriarkatuak eta ez pixua daukaten. Zuk alaik sentitzen duzu ere, alaik ikusten duzu? Bai, ahunt, eta gaur egun aski kanpo senditzen iz euskal dantzaren dinamika errikoietik, ez baitut denbora, ez baitut parte hartzen, bai gogiko arrola dantza taldearen dinamikan, bilakarekin bai euskal dantza egiten dugula, baina ja gure egiten dugu, eta dantza garaikidearekin, eta esperimentaturik, eta ja, hor ahunt desberdin ikusten dut. Eta lebez generoak pisu gutxiago dauka? Askoz, eta horretara nindoan, justuki altxalili hain irautzailea izan badan eretzat, izan da ere, lehen aldikotz bizi izan ahal baititut,
euskal dantzari lotzen dituen kode guziak, baina azkenean nik nahi nuen bezala ez, zen hor frustrazio akumulatu bat, izan gonaren pasiotik, nituen referentzia eta gustatzen zitzezkidan gauza guziak, ziren errol femininoa ilotuak, eta hori, ez dut aksesorik izan, orain duela 3 urte arte. Eta izan jantzia, eta oino gaur egun galdezkatzen dut nire burua, ze heinetan euskal dantza dantzatzen dut alarik, ari naizen erreproduzitzen ikasitako errolak. Hor lehen erraiten nuen argia dantzataldekoekin, izan nuen parada dantzatzeko almute dantza, olako banako eta desafio dantza bat, kesi hanka altxa kutsa baten gainera igo eta super ongi pasa nuen, baina negia da azkenean bai badela olako desafioaren eta izontasunari lotuko nuen energia bat, eta enitzen hain eroso senditu, eta azkenean gaur egun ere edo zein dantza, inkluso festetan dantzatzen dut alarik, zer laike egiazki, oian bezala dantzatzea, eta ez erreproduzitzea, ikusten duzun laborari baten mutxikoen dantzatzeko estiloa ez. Baina, bueno, zerbait hasi zara egiten ez, zerbait justo urrengo gaiarekin lotuta, horrei hasi zara bakarkako show bat edo, hor bai baduzu como guztiz askatasuna oian bezala dantza egiteko, oian bezala artea sortzeko, nahi duzuna egiteko, bai beste taldeetan baduzuna ere, baina talde batek mugatu dezake moduren batean ez. Horai lortu duzu, como sentitzen duzu zure showa uneko unean? Bai. Eta mesedez, sentitu askatasun plenoa begiratzeko zuzenean kamerari eta esateko showaren izena, non dagoen eskuragarri, zergatik joan berden jendea, saldu motorra, mesedez, bai. Hori da. Beraz, show behiak izenik ez du bortxaz, sortu behia da, mintzo gira duela, martxoaren 20ean, sortu den zerbaitetaz, Martzelina deitzen da momentuz, nire pertsonaiaren izena. Musika promozionala. Martzelina altxalilitik ateratzen da. Zer da emazte folklorika bat, baserritik irira joan nahi duenan, hori zer nahi gaitan. Baina, bai argiki altxalilik eman didan askatasun olde horrek egin duela lehen aldiz hausartu nahi zela ez, holako ikusgarri edo aurkezpen bat asumitzera, eta gainera kasik modu terapeutikoan zenta aske senditzeaz gainera izan da momentu bat, egiteko barnetik hon egiten zidan guzia izan musikatik, eta kasik ere terapiatik, zeren mintzoniz azkenean ez bitartasunaren erribindikazioetaz, azkenean mezu gehienak hori buruz dira, eta gero hartzen nintzen kasik eszena gaineko azkenean dinamika, ene biziarena baino fiteago doa. Nixen ditzen izo, prozesu luze batean ene ez bitartasunarekiko, eta hor niz jadanik eszena gainean, dantzatzen nahi dutan bezala, kriston errebindikazioak egiten, eta aski kuriosoa da, esperientzia. Bueno, hori da eszenatokiak daukon balio bat, dela zure momentuan zuk sortzen dezun mikrokosmos bat. Osea, zure showaren barruan mundua zeuk nahi dezuna da. Pero amaizan da showa eta atera behartzara benetako mundura, eta hor ja geldiago da gauzak, noski behiet. Bai. Ai, ama. Ez dakitze denbora daukagun. Da, como diozuna burbuia bat sortzea, eta hor, zu nahi duzuna, zure arabak dira, arte daztuk nahi duzuna, genero daztuk nahi duzuna, bizitza daztuk nahi duzuna, eta hori da, como, askatzen gaituena. Bai. Eta hori da showaren balioa. Zer bat denbora dara mago? Daukagu, espazio promozional. Beti da 38. Nik aldetu dut lehenago eta zenok eta beratzi. Ez dut entzunik. Bai, badakit egin dugu keinu bidez. Zera, daukagu espazio promozional txiki bat, showanen inguruan hitz egiteko, edo nahi dezunen inguruan hitz egiteko, eta gero jolasak egingo. Ja, orain laster baituzue show gehiago altxarirek. Bueno, larun bat, karo, eska ber, larun bat, bueno, ez altxarirena, baina larun bat ontan aipatu behar dugu, baina bat eratzen derako ja pasatu da. Pasa zaizue, datorren urtean. Osea, hau benetako timelinean. Bai, benetako timelinean, larun bat ontan bekaturos izango da atarratzen, lan epatu duzun bezala. Zenbat? Edizio? Ustot hau laugarrena dela, bai. Laugarrena, baina irugarrena apirilean, zeren lehena egintzen urtahilean -2 gradutan. Kasik beste kategoria bat zen, baina nola handizki, bueno, baina horretara lau. Eta nino iznoa? Ebe, igorriko dut mezu bat prefostako hai. Ez que oso divertigarra iruditzen zait. Nahi dut egin Kate Ryan.
Jendeari ez litzaioke gustatuko. Biziki, segur. Egin genuen Baionan. Zora, garri, egia da egin genuela. Eta faltatu zeian hau egitea. Otai, bai. Barkatu. Prefosta bakizie ez duden urteko... Ara, itxak. Ok. Ez naiz inoiz joango. Cancelada. Ai, imelo ganao. Guazen gorazekin. Bai, egingo dugu triviala, nahi duzu lehenengo kultura popularra edo kultura generala. Hau da, no, berdina da. No? Diagalderak, baino gai. Zure bizitza, zure kultura edo kultura generala. Hasi gaitezen oroko jetik, ze ateratzen oso da. Hau da, euskal jolas bat. Ez dakit ze urtetakoa. 1902ko eusko trivial bat ez da. Nere herrian eramatxiren etxan aurkitu nuen jolas bat, imaginatu noizkoa den. Hartu karta bat eta ez begiratu. Ez begiratu. Eta ingo dizkizugu 6 galdera Euskal Herriko kultura orokorraren inguruan. Denak asmatzen baituzu sari bat dago? Wow. Baina ez da kasua izango. Baina zaila da. Dira galdera oso zailak eta oso zarrak. Horixe bera. Nabarrenak entzun nituen eta initzen aia. Eta... Let's go! Bizkaian zein zuaitz mota da altuena? Aritza, pinua edo gaztainondoa? Pinua? Bai! Opa! Bat! Zer kendu zioten Gipuzkoako armarriari frankismoaren ondoren? A. Koroa, B. Erregea eta kanoiak, D. Gaztelua. Errege eta kanoi? Bai! Bi! Wow! Zein kampusetan dago Euskal Herriko Unibertsitateko Informatika Fakultatea? A. Gipuzkoan, B. Bizkaikoan, D. Nafarroakoan. Nafarroan? Gipuzkoa! Galdu dezu saria, baina jarraituko du. Latinaz gainera, zein izan zen Nafarroako erreinuko administrazio hizkuntzak historian zehar? A. Euskara eta Gaskoina, B. Gaskoina eta Gaztelania, D. Euskara eta Gaztelania. Gaskoina eta Gaztelania? Bai! Carla Sofia Gaskoina. Wow. Bi euskaltzain oso dituzu. Bi euskaltzain oso dituzu beroak. Txomin Peien eta bigarren aukeratu baduzu. Ados. Jean-Michel Bedaxagar, Junts Casenabe edo Jean-Louis Davan. Ejanen nuke... Aia ba... Cazenave? Jean-Louis Davan. Urala. Majísimo zakin da. Casonabe. Casenabe. Ez frantzesa... Urrengo alde. Ezkini frantzesa ez dakit. Bai, irakatsi zenuen irurtetan. Ezkini institutuan ikasuen baina, historia luzera da. Zenbateko luzera behar du frontoiak hartan eskupilotako partida ofizialak egin ahal izateko. 28 metrokoa, 33 metrokoa edo 18 metrokoa. Erdikoa? Ez, 28 metrokoa. Hau izan da kultura generaleko testa. 3 asmatu dituzu, ez dago batera gaizki, ez? Eta izateko... 6 gain? Bai. Ados, erdia. Erdia, 5 bat. Zero nahi beste espero. Eta orain, flop kulturako testa, edo hemen deitzen dugun bezala, bienvenuta ma realite. Ai! Esan behar dut ez dudala guztoko besti hori baino, grazia asko egiten dit. Da, como, Francisco... Da, alueteren ostean. Hori da, aluete eta gero da... Erakusten dizute aluete eta gero... Eta gero... Ui, hori ez. Zaz. Zertako batzutan, egoaldeko lagunek bat dituzte gu baino frantzese referentzia gehiago. Bai, Edo kantu batzuk super huntsa zautzen, Milen Farmeren kantu batzuk, nik ez ditudanak zautzen. La Petit Bourgeoisie. Guazen. Bega. Flop kulturako testa. No, musika hau ez da. Hau ez. X-File. Estres pixka behitzeko. Hau da. Erreferente bat. Rodrigo Cuevas. Nor da? Seguramente esaten diazunean bai. Asturiaseko abeslari performer. Bai. Zentralen kointzitu genuen berarekin. Bai, badakit nor da. Eta da... Eske da dena. Bai. Zentzu guztietan gainera, bai. Pop kulturako momentu bat. Wow. Pop kulturako momentu bat. Egeran ez dakit pop kulturaren momentu erekin ze... Dena izan dateke pop kultura. Dena, Frantziako iraultza. Ja geldituko naiz. Altxari liren lehena Agusti Xagoren etxean. Hombre, noski baiet! Wow.
Nik aipatu behar momentu bat, zela superberezia pasan urtean, egon ginenean atarratzen, elkarrekin egon zela Itxaro Borda, Miss Itxaro Borda, eta momentu hori izan zen como... Bueno, eskizan zen fantasia. Pelikula bat? Aspaldi ikusi nuen, guaia beldu zait, Fogo Fatua ustot pelikula portugues bat. Okay. James. Izena me suena, baina ez dakit zer den. Ba, bida. Disko bat? Horrein entzun dut Bloinen diskoa. Izena? Bloin, zera Pascal Irigoyen eta Maia Iribarnek ere mandako Bagnolet filmatik ateratako soinu banda. Oso freskagarria da izatea referentzia kultural ezberdinak dituen norbait show honetan. Bai, beti dira... Beti oso referentzia ezberdinak. Beti dira Ken Zazpi, no. Telesail bat? Egeran ikusiutan azkena izan da Heated Rivalry. Baina bestela mugitu, mentalki mugitu nagoena Dark izan da. Dark. Aspaldi ere. Ok. Biziki. Dark. Gorrotatzen duzu norbait? Wow. Denbora daukagu. Zautan lehena izan da Alex Sardui edo. Ok. Ez dira hain desberdinak gure referentzia kulturalak. Work. Vale. Norekin egin guzti nuke kolaborazio bat? Urbileko norbait errepikatzeko izan etzen Maia Iribarne edo Pascal Irigoyen. Eta pixka eta handiago ikusita Rodrigoko ebasatu da gabe. Nahi baru panderoa jotzen. Hori izango zen fantasia. Izango zen fantasia, como gainera folkloreak naztea, como... Hola, leko ezberdinetatik, guai izango zen. Norekin ez zenuke egingo kolaboraziorik? Berdin, Gatibu. Yes. Pues ala. Norekin egingo zenuke Borroka, la velada del añon. Zer da la velada del añon? Hau da gauza terrorifiko bat. Que ya gaur egun jadak superzarra. Errabiltzen dugu referentzia bezala, baina da como gauza oso askeroso eta kasposo. Baina famatuek egiten dute boxeoa. Oduan, ze pertsona publikorekin egingo zen boxeoa. Baina txoin. Testu ingurua. Youtuber batek sortu zuen, la velada del año dela famatuak, gehien bat youtuber eta mundu hauetatkoak biltzea boxeoa egiteko. Baina da boxeo borroka, ez da borroka como amalas. Ados ere, kontra. Da boxeo bat, boxeoa haien aurka. Noren kontra? Izan leike oso modu deportibo eta horizontalean. Bai. Noren nintzen errepikatzea Alex Sardui, pixka bat eman beharrekoak emaiteko. Ok, alright. Bene violentzia guztiatera da, erantzun ontan. Hori oso importantea da. Eta bukatzeko, zer reality show irabaziko zenuke? Drag Race. Reality show modu askotan, izan daiteke Masterchef, izan daiteke... Pentsatu, zari nintzen ja sukaldaritzakoak alde batera uzten. Bai. Sukaldaritza, dantza, bailando con las estrellas. Zendako ez. Hori da. Galdera zen irabazi? Bai. Bai, zendako ez. Hala. Danza de Glestar. Eta hau izan da, Tessa. Wow. Eskerrik askotatzegatik gozada bat, izan da, badago saldu nahi dezun zerbait gehiagorik irratian. Datarik, temarik, merchandisingik. Ez dakit atera izanen den atala, baina larun bat ontan ez bestean apirilak 18 atxaliliekin alduden izanen gira. Berandu zoazte ontarako ere, baino atxalili hongo da... Egon dela. Egon dela eta zeinen ondo egon zen. Zeinen ondo pasatu gara. Baina urrengo hilabetetan beste leku askotan egongo dira, jarraitu Instagramen, jarraitu beren bidea, beren naizto, eta zoazte showak ikustera, garrantzitsu delako show travestiak modu guztietan ikustea, gozatzea, kontsumitzea, eta gora Euskal Herriko travestiak. Gora. Así que hori, mila esker bihotza, etortzea bat. Eta datorren astera arte, por cierto, anuntziatu behar dugu, datorren asteko atala 89garrena izango da. Ai ama! Baina urrengo astekoa 100garrena, eta zerbait super berezia antolatu dugu. Ezin duzu egaldu, dena perfecto, musu handi bat. Let's go, agur, cariños! Ale, agur! Get here soon.